Arratsalde on guztioi Galiziatik. Gaurko honetan bueuko bigarren bandera izango dugu jokoan, eguraldi bikainarekin. Miguel Ángel Ruiz eskertzen diogu Euskal Telebistaren kamera aurrean kokatu izana eta azalpenak emate asko sufritu du gizon honek denboraldian badakigu gordina izan dela negua eta orain aurreko astean plazaratutako albistea Karral aldereak, Elizabeth Karralek ez duela jarraituko presidente postuan irailetik aurrera eta benetan momentu oso zaila Kantabriako arraunak bizi duena eta kasu konkretu honetan Astillerok bizi duena kinkalarrian baitago. Hori da, eta Miguel Ángel Ruiz bezalako entrenatzaile batentzat kontu ez da bakarrik arraunari kuadrilla eta eskifaia gobernatzea inguruak ere, testu inguruak bat ere ez du laguntzen eta iruditzen zait horrek, kasu honetan, entrenatzailearen lana asko eta asko baldintzatzen duela. Eguna joan eta eguna etorri, beti ere, kirolarlokoa ez den gora beraren bat. Eta horrek testu inguru horretan lan egitea ez da bat ere erraza. Eta hemendik animoak Miguel Ángel Ruizi ere bere alde esan, beti ere arpegia ematen duen horietakoa dela, gaur ere bai, eta biharko kaleekin sorterik ez, hori ere aipatu du. Bueno, kontua da San Pedro puntua dela aurretik. Hain diferentzia txikia dagoenean ontzien artean, edozein uskerik eramaten du, ez? Puntu bat alde batera edo bestera, eta hori ari zaie gertatzen. Bandera txuria Erne! Irtera. Gorria Bainerdea! Hasi da Jaun Andreoko horrezko txanda. Hemen dira ligako lau onena. Gogoratu Orio liderra dela. 16 puntu. Biharko eguna bukatuta 14 puntuko errenta baldin badu. Bukatzearekin nahiko urrengo bi estropadetan Bermeon eta Alkorte Inglesen deskalifikaziorik gabe. Errenta itzugarria dute, baina bandera daude jokoan eta ea zer gertatzen den hemen. Santurtzi eta Zierbena pixka bat kokatu dira tosta bat edo bi aurretik, GPS-ak iadari segundu bat markatzen du, hor ditugu laua. Gogoratu Oriok 2014 urtean hemen jokatutako lehen bandera etxera eraman zuela. Urdaibai atzetik 2 segundora zelkatu zen. Menondarregia eta emaitza honak eman dituen eskifearekin alderatuta. Mikel lau aldaketa egin ditu, horrein oso, Jon Lizarralde 3. tosta estriborrean Endika López, 5. goal lehorrean geratu dira, Adrian González, da Iker Mari Eskurrena, eta baborrean berriz, Iñaki González, hanketik Udabek Jai gaur, eta babor espaldan, Gorka Egiazu lanerako, Galder Responda gaur, ergometroan. Bueno, egin dute lehenengo minutua, eta pare-parean lau traineruak, ikaragarria. Hemen Orio, Salzamendiren taldea, eta, bueno, talde oso sendoa, baina hor espaldan bi gazte sartu ditu, aukera asko jasotzen ari diren bi arraunlari. Eta erantzuten ari direnak, Estriborrean Kepa Izagirre Ortei, hau 5. da 6. tostan ikusten dugu gaur Arratola Jai, eta Andoni Campos aurten ikusi dugu. Hanketik, kontranketik, 5. tostatik, eta 6. tostatik, beti B mailan eta aritutako gizonarentzat urtea zoragarriari izaten, eta aipatu Imanol Larruti aldape Orion geratu dela, larria ez den osasun arazoren batekin. Bueno, hemen Zierbena, Zunzuregiren taldea, Borja Gomez patroilanetan, eta, rotazioak egin ditu, jarraitzen du, eta zerbaiten bila, honek noski badakigu, ez dago arraunzaleari esan beharrik, jadanik entrenamendu asko egingo ditula astean zehar kontxarako ontziarekin, eta, bentxe dabil. Hori akupuen baldintzarik ez du izango, ostegunean gaur niri deigarrin egin zaidana, Estriborrean Jose Angel Gartzia, 2. tostara ekarri du. Jaime Rios, gaur 3. tostan da, Rios azkeneko urteabetan, estropada gutxitan egiten ditu, asteburu bereko 2 estropadak, horrean berriz, Daniel González, 5. eta argi Larrarte eta Lopetegiri buruz ere beste horren beste esateko moduan gara, ez? Larrarte 3. tostan, Gari Lopetegi berriz gaur lehorrean geratu da. Kuadrilla oso zabala eta guazen Santurtzirekin gaur Iker Zabala prestatzaileak kanpoan, eta Juan Mari Lujambio patroilanetan kokatu du. Hori da, Lujambio gaur lanean, Cristian Garmaez, 2 banderak irabazi dituenak, Lujambiorekin irabazi ditu, soterak eta aipatu. Espainiko txapelketa Garmarekin, baina ligan bai, Lujambiorekin. Baborra argi samar dauka, Iker Zabalak
gaur pabor horretatik Polo geratu da, Javi Polo, lehorrean, eta Fernando Ruiz, Castroko semea, 3. posta estriborrean, eta estriborrean berriz, Antoni Gartzia 5. Efren Sánchez 4. lehorrean, Iker Zabala geratu da. Ni kontxari begira, zalantza bakarra, zeraren inguruan, soteraren alineazioaren inguruan, Iker Zabala jokatuko duen, edo ez, horixe dut, eta iruditzen zait, berak ere alaxe duela. Nik uste dut hori itxasoak asko lagunduko diola, erabakia berak hartu behar du, baina hotzotzean garaipenaren bila, eta nik uste dut estropada eremuaren baldintzak hortan pisu handia izango duela. Bueno, Erne, Hondarribiak oraintxe, lehen kaletik hor kanpokalde horretan errenta ederra hartu du eta. 2 segundo, Zierbenari, hori 3, Santurtziri 4. Zer den, luze honen erdian, ia parean. Da orain bapatean, hor nobedade garrantzitsua dira hor. Hor olatuak hartzen ari dira. Ez olatua, beste olatu mota bada, baina traineruaren aurrekaldean tarteke ikusten da, horre barbar zuri-zuria, eta horrek esan nahi du. Begira Hondarribia, ontzi bat bete-betea. Begira, etzaio bat ere joan. 4:25, Ondarroak lehen 4:25 markatu du. Denbora berean. Eta ene nora joan den Santurtzi. Santurtzik hor galdu ditu beste 2 segundo, nire ustez. 6 segundoko atzerapenarekin, Erne orain, hauxe zailkapena, behin-behinekoa, Erne joan da, Hondarribia bosteko errentarekin Orio eta Zierbenari, Santurtziri 9:10, eta Hondarribiak 4:15, Ondarroak ere hori markatu du, 4:18 Zierbenak eta Orio, gero Urdaibai legoke, 4:29rekin, Donostiarrak eta Santurtzik 4:40. Santurtzi oso urruti, 3 traineru galduta. Eta Hondarribia tarte aprobetxatzen, handitzen, errenta handitzen. Hor 3 minutuan Hondarribiak tarte oso interesgarria, tarte handia zabaldu die, guztiei. Eta, aintzat hartuta, soterak beste 2 segundo galdu dituela ziagoan. 6. minutura goazenean, egoera oso ona da ama Guadalupekoarentzat. Ikaragarri ona. Orain, aizearen kontra zer gertatzen den. 2 traineruko errenta. Ritmoak. Aizearen kontra Hondarribia. Hogeita 15 paladan. Zazpitik, borkaran berri, hankalana eskatuz, aizearen kontra. Begira, horze jauzi eman duen, Zierbenak, Orionaren ritmoa. 10 galera Santurtzik. Ibilbide luzeko patroi bi baditu da, Lujanbio eta Karma. Baina, denboraldian zehar, gauza badala bestea dela, ondo ari da, ez esango dugu, zelkapenean bigarrengoarekin berdinduta dira, 2 bandera irabazi dituzte ligan, Espainiko txapelketan ere bai, baina orain kontxaren atarian eta horrezko txandan da luze bakar batean horren beste galtzea eta gero Ziabogako pekatua izatea, keskagarria bintzat, bai, Ibon. Bai, nik uste dute hori baduela, eta dagoeneko hori ez dela sekretu bat, horratzeko txopa horretan, Santurtzin, soteran alegia, izan dela nolabaiteko egonezin bat, horregatik etorri zen, Cristian Garma, eta iruditzen zait, Garmaren etorrera horrek ez duela auzi hori nolabait ere baretu edo ez dago giro txarrik, bai, baina ikusten da, zerbaiten bila orain ipada bilela, Iker Zabala. Hondarribia tartea zabaldu. Bueno, kontxari begira, bai ezan beharko dugu, gauza hon bat badagoela, han Ziaboga bakarra dagoela. Ziabogetan nik uste segundutxo batzuk joan zaizke, gero patrontza beste hainbat arlotan Donostian oso garrantzitsua da. Esan beharrik ez dago. Baina Ziaboga bat. Ziaboga bakarra. Hondarribiak tarte handia zabaldu du, 2 traineru, 7 segundu orain. Zierbenari, 6-7 hor dabil, GPS-a dantzan. Orio 8, Santurtzi 10. Bueno, oraindik bigarren luzean gara. Konparaketa egiten badugu, Santurtzi, txanda honetako apalena, Donostiarraren denboratan eta estropada puntu hontan, Ondarroa eta Urdaibai, Zierbena eta Orioren aurretik. Noski, hau zelkapen nagusiari begira, gauza nola dauden ikusita, bueno, Orioren lidertzari begira, 4 puntu.
beste puntu bat gainera, Hondarribiaren puntu bat. Hor Dantzan dagoenean. Dantzan. Hor zabaldu du Hondarribiak tartea, lehenbiziko ziago batik atera ondoren, eta oraintxe nahiko egonkor jarraitzen du, abantaila horrek. Santurtzi atzerago ere ibili da, Ibili da. Luze honetan orain zerbait errekuperatzen ari dira. Aipatzekoa da gainera, Zierbena, nolabait Santurtziren aldamenera edo hurbildu egin dela, ezta? Besteak ez garbi bakoitza bere kaletik, baina ematen du hor zerbait antzeman dutela. Erne, Santurtzi orain Orioren parera etorri da eta. Baina kontua da, selkapenari begira, Urdaibai, Ondarroa Donostiarraren denboratan dabiltzela, badirudi hor. Bai, oso 2 segundu, 2 segundotan. Bigarrenetik zazpigarrenera 4 segunduko tartea legoke, gero ia koska handiarekin kabo. Esan nahi nuke, selkapen nagusiari begira hor, oraindik puntu dantza handia egon daitekela. Bai, dudarik gabe, izugarri da. Begira Zierbena nola etorri den orain, Eta Santurtzi ere bai, 3. eta 4. kale horretatik. Hori oso sufritzen, Bi traineruko errentarekin dator Hondarribia, ama Guadalupekoa. Lan erditan Urdaibai eta Ondarroak 10-0 bat, gero gogoratu Donostiarak irabazi duela aurreko txanda. Trabez egin da, oso naziago, geratu ere egin gabe. Abiadura hundian, 9:55. Zierbena 2, Santurtzi 3, orain Orio. 9:55 Hondarribia, Zierbenak 9:49, gero Urdaibai eta Santurtzi eta Ondarroa 10-0 bat, Oriok 10-02, Donostiarak 10-03 lan erditan. Erne Zierbenarekin, Zierbena orain 2-3 segundura kokatu da Hondarribiaren atzetik. Santurtzi 6, Orio 7, istutu eginda, Estutu eginda, bai. Hor, Orioren ziagoa gustatu zait gaurko honetan. Bueno, airean, Mikel, bandera era bat airean. Zierbena, 2, gero Urdaibai eta Ondarroa, Santurtzi 7, besteak Urdaibai konparaketan 5 eta 6, eta Oriotarren patroia entzuten dugu azpitik, esanaz eroriko dira, eroriko dira. Eta olatu ere esan du. Bai. Biziaren alde orain, oso azkar joango diratinak ere. Zierbena, Laura, segundutxo bat zartu di Hondarribia. Lehen, hortxe hautsi du, Hondarribiak zati horretan, bukaera hortan, oendik metro asko falta dira. Luze honetan oendik lareun bat egin dituzte, eta, bueno, begira, 9 metro luze falta dira. Lehen iruditu zait, Ziaboga aurreko minutu terditik, Ziaboga ondoreneko 2 minutu bitarte horretan hor. 3 minutu, 4 minutuan zuloa zabaldu duela Hondarribia. Ritmoa. Honetan, selkapenean, Hondarribiak hori 6 puntu, jango dizkioke. Bueno, Donostiarraren denboratan. Estropada puntu hontan, Donostiarraren denboratan hori jo. Baina, lehen ezan duguna, Santurtzi 7 segundura, Urdaibai ere bai, horrela legoke estropada puntu hontan, gero asko aldatu da, eta atzetik aurrera Donostiarrak irabazi du bigarren txanda, Horrendikan, luze hauetan haizearekin da falda etorri eta gora bera hundixan barrak gerta daitezke. Begira, beste segundutxo bat, Hondarribiak Zierbenari. 37 palaterdian, Hondarribia. Horrein nigo bertiz. Bosgarren tostan Endika López. Menorio berriz. Hondarribiaren alde, gaurko lana aztertuta esan behar da, Orbañanosek aldaketak egin dituela, eta ala eta guztiz ere, ontzia oso ondo da bilera. Oazen Oriotarrekin! Bueno, Oriotarrak aipatuta, hausi izan daiteke momentua, arrautzalei Josu Esnaolaren izenaren berri emateko, Ibon? Bai, bueno, badakigu Ibon uegunen zuzendaritza taldeak, aurten bere agintaldia bukatutzat emango duela, hori martxoan esan zuten, eta ordezkoa ere bilatu dute, nor eta Josu Esnaola. Orain arte, hautagai bakarra eta ez dirudi besterik egongo denik. Bakarra balitz, iraila erdirako Josu Esnaola,
hori Arraun Elkarteko presidentea izango litzateke, eta nor da Josu ez nahola, beste gauzen artean, realean, futbolari izan dakoa, eta azkeneko urtebetan atzelaria, bai, zentrala hain zuzen ere, Orio zale porrokatua, azkeneko urtebetan iaz, Real Unioneko kapitania izan dakoa, eta nola baitere, zuzendaritza honi segida eta jarraipena emango liokeen gizona. Bueno, hori albiste bat, beste bat behontziari buruz ere bai, Ibon? Bai, dagoeneko, matematikoki, kae bat ligan aritzeko, urren urtean aritzeko, txartela lortu dutela. Bueno, Orionak hemen guztiei, kuadrilari, eta goraipatu Angel Larrañagaren lan hori beste urte betez. Bueno, Orio ondia 9 segundoko atzerapenarekin da, zailkapenean orain 7. puntua litzateke une honetan, eta orain luze bakarra geratzen da, Santurtzi 10 segundu dilita. Atzetik aurrera Santurtzi, Zierbenaren parean sartu da, eta biak orain lanerako hor gerra emateko prest azken dutzean, baina aurretik Ziaboga txukun bat egin behar dute. 100 metro. Hora bere asko ikusten, ari gara gaurko estropa honetan. Hor, estrigo rankekoak, patroiari laguntzen ikusi dugu hor, estrigo rankekoa, soteran, edo palatra batuta bezala. Bai, 4 segundora dira. Argi, Santurtzi, ikiragarri asko ardabil Santurtzi. Hor da Hondarribia. Hondarribia, bai, 14 eta 50. Horain Ziaboga hobea aurrekoan baino, Santurtzi. Santurtzi postera, Zierbena ia 6ra, orain Orio 8ra. Beraz, 14 eta 50 Hondarribik, Santurtzik 14 eta 55, Erne 3-4 segundura hortxe da Santurtzi, Zierbenari aurre hartuta. Atzetik aurrerako estropada egiten ari da Santurtzi. Bueno, eta lehen Ziabogako galera hori gertatu izan espalitz, Ibon? Hor, lehenbiziko Ziabogoetan, Ziabogan 3 segundo nire kontutan galdu ditu, Bueno, jarrai ezagun, zailkapen nagusiari begira baita ere, hementxe ikusi, Zierbena 3, 4 Urdaibai, 5 litzateke, 3 Ziabogako zailkapen horretan Orio, gero Donostiarra. Donostiarrak bukaeran oso luze ona egin du, eta momentuz 3-4 segundutan da Hondarribiaren errenta Santurtziren aurretik, Zierbena 6ra. Gero, hor tartean Urdaibai eta Donostiarra, eta Orio haiekin batera 8 segundura une honetan. Pentsa ezazue, hor 3 puntu daude oso tarte txikian dantzan. Orioren ikuspegitik oso garrantzitsuak, orain duten errenta handi hori mantentzeko. Bi segundura Santurtzi, eta azkeneko 10 minutu hauetan azkarrago dator Hondarribia baino. Atzetik aurrerako estropada egiten ari dira Lujanbio eta bere mutila. Iker Zabala gaur ontzitik kanpo aginduak ematen entrenatzailea. Ikusten ari gara gainera, Mikel, kale horretatik, azkeneko 2 minutuan, azkarrago ote da biltzan. Bueno, orain hor goian ikusten duzue, Hondarribiaren GPS-ak ez duela seinala behar bezala bidaltzen, edo lehorretik bintzat ez dela hori jasotzen, horregatik falta da datu hori, eta noski oso datu garrantzitsua. Orain bai, 2 segundura Santurtzi. Hondarribiak Santurtziri 2. Kale egiten du tarteka. Ea nola kudeatzen duen, Hondarribiak egoera. Ritmoak, Itamasi paladan, Hondarribia, Orio. Eta Zierbenak eta Santurtzik hor, badute izugarrizko burruka kanpokalde horretan, Orio estropadere moaren erdikaldik, Hondarribia bere lana egiten, bere kaletik. Eta hor dago koska. Hemen Gorka Aranberri. 2 segundo, Hondarribiak Santurtziri, 2. Orain bat, une bat SGPS-a batera joan da. Eta metro asko falta dira, Metro asko falta dira. Orain, Santurtzik zer egingo du, Mikel, kaleari eutxi, edo lehen Donostiarra bezala, lehen Donostiarrak asmatu du, Emaitzari erreparatuta bintzat. Zierbena 4 duta, Zierbena 4 segundora, tarte handixiagoa beharko duke. Izugarria. Donostiarra hor errekuperatzen hasi da, hala ere, tarte handia da, Hondarribi Santurtziri 2, Zierbena 6 legoke, eta Donostiarra bigarren txandako garaia 9. Gero Urdaibai eta Orio
amarrera estropada puntu hontan. Hondarribi Santurtzi, ze burruka polita. 36 paladan Santurtzi. Eta estropada eremuaren bi ertzetatik. 2 segundu. Hor egon kortu ginda begira Lujanbio. Minutu terdi falta, geixiago. Ababorrera, zer gertatzen da hemen, non dira aurkariak. Hondarribiak ari da ritmoa igotzen, Eta orain, Laizter hasiko da, orain margen gehiago du erritmoari dagokionez, Santurtzik Hondarribiak baino. Orio sufritzen orain, 11 segunduko atzerapenarekin, Erne Santurtzi segundu batera kokatu da eta. Hondarribiarre badakite estutu behar dutela 300 metro, errenta handiarekin ibili dira, baina Santurtzi hor burrukarako dator. Une honetan esan daiteke bandera bi hoien artean dagoela Ibon, garbi. Bai, zalantzari gabe. Garbi. Treneru bat eskaz, ama Guadalupeko horren alde. Zierbena zeira da urrutitxo. Orain, 2 segundu berriro Hondarribia. Eta, 39 palan Hondarribia dagoeneko, Bati, hortxe dago, 200 metro, izugarria bukaera hau. 200 metro, baina izearen kontra, Mikel, Bai. 200 metro luze oraindik. Gogor. Hondarribia Santurtzi. Aurreko txandako bukaera estua izan da, baina hau ere, alaxe dator. Begira, orain igualdia nabarmen, ama Guadalupekoa 42 palan. Hondarribi eman, segundu bakar batera Santurtzi. Panik, orain Santurtzik igualdia. Ea ba, GPS-a Nik oraindik Santurtzi izango nuke. ematen du Hondarribiren alde markatzen ari da, gure begiak Nik Santurtzi izango nuke. Santurtzi, Hondarribi, Santurtzi, eta Hondarribi, Santurtzik irabazi du Ikurrina, 3. Zierbena, orain dator Orio, hemen txeda liderra, bai Orio, Orio 5. Liderra 5. Urdaiberen aurretik Donostiarraren atzetik. Beraz, Santurtzi garaile, 20.06.68, 3. garaipena gaurko hau Galizian, haitzu, Espainiako txapelketa ere hemen irabazi zuten Galizia aldean, da begira, orain ere, eta ze estropada egin duten atzetik aurrera, Santurtziarrek, harrigarria, 20.06.68, segundu bat eta 7 eunen. Hondarribia 2, gero Zierbena 3, Donostiarra 4, Orio 5, eta 3 puntu sailkapen nagusiari begira. Hondarribiak errekuperatu dizkio gaur Oriori, eta Santurtzik 4. Beraz, 16tik 12 Santurtziren kasuan. Eta Santurtzirena estropada, harrigarria esan nahi dut, 9 eta 10 segundu atzetik ibili dilako, estropadaren 7. minutuan. Begira, denborak horatzen zuzendu dituzte bideo finizarekin, 86 eunen ikusentzule, 86 eunen Santurtzik Hondarribiari. 20.06.66, bandera Santurtzirentzat, bueuko 2. bandera. Zierbenak ere estropada gaur, Bai. 2. hemen duzue pantailan zelkapena, 86 zentezimatara, Hondarribia, 3 segundu ia Laura Zierbena, Donostiarra 10, Orio 11, gero 6. Urdaibai, jarraian Ondarroa, Kabo, Lekitxarra, San Pedro Astillero, eta azkena gaur Kaiku izan da. Eta, bueno, begira zer den estropada, zer gertatu den, Oriok ez du izan gaur egunik onena, hala ere, duen abantaila, hor da zelkapenean oso handia da. Eta orain 171 punturekin Santurtzi kokatu da 2, 12 puntura, Orio buruan 6 garaipen, Santurtzik 3, Hondarribiak 4 garaipen, beste 2 jardunaldi ere bai, 170 puntu, elegitearena urrengo asteartean edo erabakiko da modu definitiboan, hor agian puntu bat gehiago izan dezake, baina dantzan dago. 4. Zierbena 156, gero Donostiara bekaldean, Kaikuk 73, Lekitxarrak 46, San Pedroko 55, Astilleroko 54, eta Erne berdinketa baldin badago, berdinketa hori San Pedroren alde hautsiko da eta. Bueno, Ibon, ikaragarria gaur hemen ikusi duguna. Bueno, eta patroien zelkapenean Alkaiz Diazi gaur beste 3 eman dizkiote, beraz 16ra igoko da, 13 baitzituen lehendik, eta sendotu egingo du honek ere lidertza. Begira, Borja,
11 punturekin da, Borja Gomez Kantabriarra, Zirberako patroia, Goikoetxa Xagua bederatzirekin. Gero, Eneko Bilbao, Etxegoien eta Genaro Zelaia hauek 6 punturekin. Eta estropada benetan bitxua ederra gaur ikusi dugu Ibon. Oso benetan aldaketa handiekin. Eta gutxitan ikusten den gauza bat ikusi dugu gaur. Alegia, treneru bat bederatzi eta 10 segundo atzetik ibili horrelako giroarekin, ez lantzak giroarekin eta bar. Eman duen ziabogarekin, bederatzi eta 10 segundo nik neuk askotan esaten dut, soka bo 6 azpian eteten denean, atzetik aurrera etorri. Eta bandera irabaztea, Hondarribia handi honi, horrek oso ondo hitz egiten du, kuadrilla honen inguruan, behar bada Hondarribia, Hondarru, Zarauzko bi jardunaldien ostean, Santurtziren dizdira hori itzaltzen ari zela pentsa zezakeen norbaitek, gaur horrela usatu dituzte kolpe bakar batez, sentsazio hori guztiak, eta ligako 3. bandera Iker Zabalak prestatutako kuadrillarentzat, lehen ere aipatu dugu. Gehienok titulartzat jotzen dugun ontzi hortatik, patroia ez dakigu. Ez da kasualitateteango izango ligako 3ak Lujan bio patroi dela, irabazi dituzte, lehen ere aipatu dugu, Javi Polok gaur ez duela arraun egin, Fernando Ruiz epai, eta Iker Zabala bera ere lehorrean geratu dela. Esan duzu lehen, olatu txikia, ize olatua, nik uste dut olatu txiki horrekin Lujan bio ongi ari dela moldatzen. Baina, Lekeition irabazi zutenean ere, baldintzak orduan gaur haize olatua, orduan itxasoko olatua, olatu baju hori, orduan ere oso ongi. Zera egitzen, moldatu zen pasaitarra, bestea, Ibai Zabalen, irabazi zuten Kaikuk, Kaikuk antolatutako sextaoko banderan, eta gaur, ligako 3. etorri da, Zauteriarentzat? Momentuz, Ballota Donostiarrentzat, zailkapen nagusian hor CaixaBanken elastikoarekin Arkaiz Diaz, zailkapen nagusian Orio lider, hauek ere elastikoa jasoko dute, baina oraindik hemen ikusten ditugu, Salsamendirekin eta, nolabait orain hidratazio lan horietan eta Oriotarrak, eta gero Santurtziarra joango dira bandera jasotzera, eta hau luzatu egingo da Ibon. Bai, zalantzarik gabe, aurrena Orio joango da, Orio orain 183 punturekin geratzen da, buruan iruditzen zait, eguna nolabait ere Oriok salbatu duela, 5. Hor une batean, edo estropadaren une askotan 7. ere ibili da, Urdei bai eta Hondarroaren atzetik, eta alde horretatik Santurtzirekin 4, Hondarribiarekin 3 puntu galduko ditu, hala ere, sailkapenean 12 aurretik geratuko da, Hondarribia 13 nik uste dut egintza marra daukala, liga hau, baina lanak bukatu egin behar dira. Bandera ematea atzeratu egingo da, Bandera ematea, hain zuzen gaur, 3 traineru hurbildu behar direlako, alde batetik haizea, datua, pixka bat bera, Ibon. Hori da, 12 kilometro terdi. Niri iruditu entzaitegin, baina hanen momentroak eta informatikak ez du gezurik ezatzen hor. GPS-a gaur tantzari ibili zaigu, gaur GPS-arekin ni... Ez dakit, enau bete, Mikel. Bai, arrazoia duzu. Bukaera hortan, azkenean begiekin ikusten duguna, oraindik teknologia, baina... Ni neu ere, oituta dago, azkeneko urtebetan GPS-ari begirik kendu ere egin gabe estropadak ikusten, baina gaur hasieratik ikusi azkeneko txanda honetan, dantzari eta errari zebilela. Orain Orio ere hurbiltzen ari da, eta... Ez dakipa, Zaragandarak baute duen protagonistaren bat kai aldean, horrela balitz aurrera zara. Momentuz ematen duen zetz, eta tatuak errepasatzen ari gara, 20.06 Santurtzirena, lehen luzean azkarrena Hondarribia, 2. luzean azkarrena Hondarribia, eta 2. Santurtzi, 3. luzean azkarrena Santurtzi, eta 2. Hondarribia, eta 4. luzean azkarrena Santurtzi, eta 2. Zierbena. Datua, Eta gero hor, Hondarribiak 6 segundu errekuperatu dizkio Santurtzik Hondarribiari azken luzean Ibon. Hondarribiarrek ere, hau zapore gazi gozoa eramango dute. Gozotik bai, estropadan ordula ordenean, aurretik eta izan direlako, gaur ere maila honean, lau aldaketa eginda eta bar, baina
banderaren kertena hor txeuki nola ere, eta ezin ekindari jartzea, ezin gingari jartzea alde horretatik, hau zapore mikatza eramango dute orain hotel aldera. Dudari gabe. Bueno, ontzia handia gaur, hemen banderak eta emateko dutena, eta maniobrak egiteko eta ez dakit errestasun handia diren. Traketza, Mikel, esango nuke, atzetik igo behar dute, hortxopa inguru horretatik. Bai, ontzia... Traketzetik ere badu. Galanta ontzia, izugarria. Izena ere, alaxe du enpresak, piratas de Navia. Bueno. Horra, hortxe dira. Lujan bioten parauak. Bai, Iker Zabalare ikusten dugu, bere zodiakean. Santurtzi kuarrila duela, garbi dago. Santurtzi indartxu rotazioekin eta garbi dago. Eta gero, entelatzaile bakoitzak, ze egun azpimarratzen duen, argi dago gaur adibidez Hondarribiak ematen du biharkoari begira, ez? Indar batzuk gordetzea erabaki duela, Orbañanosek. Eta, hor hori jotarrak, hori horentzat ere, errenta hau kudeatzeko garaia da, eta hortan ari da, baina 5. postua, egun bateko 5. postuak ez du arazorik. Bihar aurreraxeago ibilita, ez du arazorik, baina, entelatzaileak egin behar du horren balorazioa, hausnarketa, gaur hortxe doa, orantxe hori jo. Gorka Aranberri joango da, bere elastikoaren bila. Eta gaur atzetik aurrerakoa eta oso ona, Santurtzik egitu. Santurtzik eta, Mikel, Zierbena berak ere, 3. 4 segundo azpetik, iruditzen zait, lan oso ona egin duela, atzetik aurrera, eta azken luzean batez ere, 2. luzearen 2. erdian ere bai, aprobetxatzen jakin duela kale horren epaldintzak, eta hori arratsalde osoan zehar ikusi dugu, alegia. Haizearen kontra, 3. eta batez ere 4. kaletik, azkeneko luzearen erdi horretan, hobeto etortzen zirela. Dudarik gabe. Eta gainera, kanpokaldera joan da. Hori da. Hor da, Gorka Aranberri. Ligako lidera da Orio, 183 puntu. Santurtzik 12 gutxiago, 171. Eta 13ra Hondarribia, 170ekin. Gero Zirbenak 156. Bekaldean gogoratu, Astilleroko 24, San Pedroko 25, Lekitxarrak 46. Lekitxarrak gaur oso sendo txandako nagusiak izan dira. Eta Erne, bihar berdinketa, hau da, Astillerrekin puntu bakarra galduta, hori San Pedroren aldeko izango dela. Berdinketa San Pedroren mesedetarako izango da. Gaur, aurretik sartu dira, lehen beste 9 estropadetan guztira haien arteko lehia 10-7 dago. 10 aldiz bien arteko burruka hori, San Pedrok irabazi dio aurtengo 17 estropadetan Astillerori. 10 eta 7. Horregatik berdinketa hautsiko litzateke Gipuzkoarrena. Aurrera pauso galanta eman du bai, baina erabaki horra oraindik ez. Eta San Pedrotarrek lehen balen dagoeneko burua biharko estropadan jarri behar dute, lanak behar den bezala bukatzeko. Eta hori aurrenengo pausua da matematikoki ondora esjoateko, 2. mailara esjoateko. Gero play-offa etorriko da, eta play-offean alde batetik K-ligatik Zarautzeta deustu, eta Galiziatik momentuz Ares eta Tiran. Eta Galizia aldeko aurkari hauek gogorrak, eta Euskal Herrikoak ere, goze galantarekin joango direnak play-offen. Zarautze eta deusto nola nahi ere, iruditzen zaite San Pedrotarrek abuztu hasieran firmatuko zuketela egoera honetan egotea. 4 puntu atzetik ere ibili ziren, Astillerrekin Ondarroaren estropadaren aurretik, eta egoera beraien aldekoa bada, baina bihar errematea jarri behar. Bueno, hortxe doa Juan Mari Lujanbio banderaren bila, igo da, eta orantxe ezarkadak eta zorionak jasotzen ari da, eta buko 2. banderare berarentzat izango da. Aldez aurretik, txapela, mutilak txaloka. Gustura asko Lujanbio. Keinua egin du, txapela botatzeko, baina esan du, uretara doan, espadan, neronek erabango du. Eta hortxe, irabazitako diruak, eta orain bandera,
Banderarekin batera. Minutu batez hitza emango diogu Saragandarari, baina azkar agurtu beharrean izango gara igo. Zema Galiziar, Mikel, Rua eta Iglesias nire kontutan. Soteraren zeran, gaurko eskifaian. Gaur bai? Hoi, bi Galiziar. Halaxe da. Bata Moañakoa, eta bestea Rua, eta bestea Ogrobe. Hori. Bueno, bandera hor da. Ueuko bigarren bandera. Orentxe. Lehenengoa Oriok irabazi zuen, hor duzue Juan Mari Lujambio. Bandera astintzen eta posik hartu dute nola ez Santurtziarren garaipena. Nire ustez gaurkoa gainera badu merito handia eta esan nahi handia. Atzetik aurrera irabazitako bandera izan delako. Ez hasieratik joan eta hori kudeatu. Ez. Urrutitik etorri eta buelta eman egoera. Lantzakir hori gabe, 9 eta 10 segundo errekuperatzea. Gaur estropada buruzen ondarritia bezalako taldeei, argi hori egiteko gaitasun ikeragarria behar baita. Juan Mari Lujanbiok esana zuen, oso ondo bukatzen ditugu estropadak. Gure arazoa dago hasieran bukatu indartsu ondo bukatzen ditugu. Bueno, aterako ditu bere ondorioak, berak ditu datu guztia beste inor baino hobeto. Prestatzaileak Iker Zabala eta arraunak altxatzen ikusi nahi ditugu Santurtziko mutilak eta bere alagoa Saragandara lankidearen gana ziztu bizian, orantxe arraunak atera eta Lujanbiok agindu ematen duenean arraunak gora hortxe zorionak Santurtzi aurrera Saragandara. Arkaiz Diaz, Donostiarra, emaitza honak gaur, ez da, laugarren. Eso etxaldon bai, esan bai ez. Estropa honen dugu eta azkenean atzetik aurreta jungea eta oso pozik. Emaitza, eta zuk aipatu bezala, konfiantza ematen duena, Bai, esan bai ez, azkenengo bi astebutan gai izan txandiera azteko eta gaur gintzat bai lortu dugu ez, eta uste dut urrengo astebutari begira konfiantza ematen dugula. Eta itxasoa nahiko sakar zegoela, ez? Bai, hemendik igual horretik ez du dirudi, baina kanpon nahiko haizia zegoen, da olatua hola trabeska sartzen zen eta nahiko zaila zen, bai. Eskerrik asko eta gozatu. Bai, zuei, garrarte. Jauna berehala izango da gurekin, Santurtziarren presidentea, bi hitz behintzat kendu behar dizkiogu, Artetxe jaunari, abisu eman diogu, eta bentsa dator, Julio Mesedez, ebentsa da. Zuzenean Euskal Telebistarentzat hitz pare bat bai. Demora gutxi dugu, baina soriona Julio, estropada handia egin duzu. Eskerrik asko bai, honetan. Atzetik aurrerako estropada gainera urruti zineten une batez, baina gero benetan sasoiko eta indartsu. Bai, bueno, izan da, betiko estropada, ez da? Eta, kontutan hartu behar dugu, kastotik ona, 13 edo 14 estropada egin ditugula, bai ligan, bai txapelketetan, eta, estropada guztietan, lehenengo, bigarren edo hirugarren postuan gelditu garela. Hor beti egon gara, zutondaren rozando el poste, eta orain gaur lortu egin dugu gola txilena, azken minutuan, eta aduriz, zuretzat. Azken minutuan eta kontxaren atarian. Bai, hori beste pelikula bat izango da, eta hor, ia zein txandetan egongo garen, zein kaletan, eta batez ere ia aurten arraunaz besterik ez da hitz egiten. Osondo, eskerrik asko eta gozatu. Bai, eskerrik asko zoi. Julio Artetxe jauna, eta orantxe begira bere keinua, presidentea, arraunlariekin, txapela Nando Ruarentzat, hori detailea,
Nando Ruarentzat izan da gaurko txapela, eta Ibon Gaztañazpi ere bentxe da, azken balorazio egiteko, ze garaipen handia Santurtziarena, ze poza mutilena. Ikusi besterik ez nola bukatu duten, Julio Artetxe futbolzalearen, erabiltzen du futboleko argota. Bai. Adurizen txilena tarteko. Hori da, poza eta nik gutxitan bezalako garaipena ikusi dugu, esan dugu, urleunetan, talde handi bati, estropada buruari Hondarribia gaur, 9-10 segundo atzetik ibili da, sotera eta eruditzen zait, horrek asko eta ondo hitz egiten duela, talde honen alde, bestetik, San Pedrotarrek aurrera pauso ikeragarria bai, baina argi, gaur ere hemen gauza harrigarria ikusi ditugu, eta bihar lana errematatzea, falta zaio, Pasai San Pedro hori, eta biharko eguraldi aizetsuagoa, dago iragarria, eta bihar Boiron ea zer gertatzen den. Ederki, indarrak hartu, albistegian izango dituzue Zaragandarraren eskutik protagonista gehiago, eta gu bagoaz, bihar beste itxasadarrera goaz, Arousara, Boiroko bandera izango da jokoan, Cabo da Cruzeko, kai horretan, eskerrik asko ondo bizi, eta gora Trainero estropada.